atzalde honik, gabe nire gustora askotan etorri naiz, eta gaur lasarako lago lori boto zituela jakitea, gaur honik gustora, landan ez da egile, baina ondo haitzi olako. Gura, amazanak esan hori zuen, 88 bat urtegin, inni maritxu zegoa pasauden da. Bueno, ez horrela baik, baina gustu haitzea. Nik olago zerbait izango txot. Dana etzen egile, baina gustu haitzea. Bueno, hori izan da, errazileekin izan denik lotura izugarria. Azartuko nintzen esaten iei azpitik baino gehiago. Batetik amona erzindarra zen, eta haren familiko gindu oso harrepan hona izan dugu. Eta nire jaiotetxi errazeko mugatik nahiko gertu danez, edo zenez, gu gazte demoran biziklet hartu eta atxara bide damen gendun errazile aldea. Errazileen astapotro fama izugarria dute eta egile hori, baina nik neu oso, ez da neu analizela egozatik izangoan, oso eroso zetitu nahiz jende horren tartin. Oso jende sanu da, ez dakirtena bai, eta zemai garaitzen pasa gaiten ni, baina hola, ni bintzetakoat irudipen bat oso jende sanu dala. Eta horrez aparte, dagoen tokien dagoelako erzin, hori askotan esan dut, Tolosa aldeko kontaminazio veneno puntu hori zaraiatu, da azpedi alde gurez, antzoko baten geratzuta, eta gara ematen eroten ari pentsatzen izango zala igual familien bat edo tipon bat iztun azkarra eta bar, eta nola ere txiki horietan, hain kanpoko kontaktu gutxiko erre txiki horietan da auzola nien da ibiltzezin jendarroak eta bar, herri guztia biziatu zela, ez oine, oindala, zemat urte izango egin oindala 5 urte gehiago, hizkuntzarekin jolas egitea da. Herri guztietan egoten dira bi edo hiru elementu hizketan gatza duenak eta hiztun abileak eta gazella duenak. Baina garazilean, nik eraikuntza lanien hasi berri hartan, nire nagusi itezun baten aita zen Basari Arotza, eta haren inguruen da nire nagusi batea ibiltzen zen, harekin batea, eta eraztuko Basari desentetan lanaiti tokatu zitzaian. Hango aitorna batekin hitzegin, amona batekin hitzegin, aur batekin hitzegin, beti bilatuko zen duen, ostra, honek esan dit bau, hizkuntzaren jolas egiten biziatuta herri osua. Gaitza bezala sartuta, han hizketan hola aizea eta gutxien ustu izun legutik erostengo izu. Liburu aurkeztuko duen eunien, goatzen naiz, udaletxien ingen duen aurkezpena, eta gehoan kultur movimentun zegoen jende batek esan zigun gaubien berriz 10 eta joangoa ginen ditu. Eta han kafe bat edo beste hartu bagitzak eta zak oiko almesaixe lokal bat emildu ginen da han kontu-kontari. Eta Andra gazte bat, gaina ikastolako andereinu da alaba txikila, eta lau 5 urte zeriko zituen, harekin da jontzan da, neure ondun, zailu bukatu gondun nien, liburu eman ditu lako, behiratu edo gaur dikit, dana pasai dikia. Eta indezu lan errata, erzele gaur dino gino, mezi zuen da, zeginen izketan. Izene berezi zeaten da, izketan gainera zantzien. Gaine, lehen esan dea emezela, eozeinek aurrak eta duelalako gaz berezi bat eta bai, gaur honek indien ate alde egin nio garritzutik gatu naiz, bere alabatik esan zuen da ama, hori izan da, hola ziren, eskar horitea. Bea, andereinu denez, emakume hori, nomait bere ikastolako zen horrekin, aurrei akustatik geneo, entzet ezamen zion, bueno, zu gintzazu kontu, saski txiki baten dauzkotzule 5 sagar. 3 usteltzen dira eta zama gehatzen dira eta kentzaz beti zutanak. Hori da, errazileiko izkera hori da, errazilean. Eta ni neu, gure berso mundu hortan hizkuntza nola dan nahita nahizkoa, gure lehen gaia, materia prima hizkuntza da, eta
hizkuntza lantzen, ez da gizematen gailatuga, baina alein bat beti indeu. Eta orduan, hizkuntza lantzen zoazen hainean, hizkuntzai, alako karinio maite mintzezea hizkuntza egin da bar, eta nahi gustatu zait, hizkuntzaren mundu hori, nahiko eta bati bat alako bizitasunak, bersotak baliagarri digilako bati bat, eta bestetik gustatzea egilako. Eta gero, errome egirare, igandero, urteko igande gehienetan, beste batzuk izatezen handik ez dela, baina gehienak garrazila egite genuen, eta igandero hango jendiek egin harremanak izate genitun, bai neska, bai mutil, eta, bueno, hola atealdi berezik batzuk entzun gabe, sekule, nintzen, etorriko eta hori jasotzeko ohitura izan dut beti dini, gustatu egiten da. Eta gero, geuk enpresa montatu genuen, errazildarrak izan di gure enpresaren langile gehienak, ez dakit horreta amarreo iruroi bat igual pasako ziren gure enpresan errazileko langile, dana gazte jenti eta bar. Eta han, ni enpresan obran ibiltzen nintzen beti, beste anaiek eta ematen zituen oizina lanak eta bar, da ni langile ginen harremana bertati bertako itzen nuen da, Oizien bokalio jaten, atzaldien, inguratze ginen garaien, haiek ibiltzen zuten izkera, askotan zirikature bai, golpioa gitza, gozatzen honi jendearekin. Badute, olako bizi horren barruan albiste landu dute, bersolai batek egiten duen gimnasi mental hori, bersoa egiteko eta bersolai lantzen daba, haiek hizkuntza dagoete landuta. Oin, nahi da, pixkadurare jende, kanpoko jendikin da harreman gehiago dagoet eta pixka bat jungoa seguru asko zoritxarrez galtzen, baino nik hango jendiekin gozatu dut ikeragarri. Eta hortiken neuken material desente, da hauekin da juntatze ginen ninda beti hola gurutze zitzaien ninda kotatzen egin da, hauek itzio liburu bat inberrazio hauekin derri hor da, beste zaun batzuk egin da barra. Pena daukat, igual, 15 bat urte lehenu egin eza liburu. Jende heldu bat... Ni lehenengo zan nio egin hasi bat zan? Bai. Hildan jende multzo bat, iztu nogona zianak eta haiek behan inguruko historiek eta zeuskaten jende bat zautzen honik eta haiek garaien harrapatu gaben ditut haiek zeuskaten batea gehiago eta politiko bideu zitezken baino. Hasi ginela, alegin egin da dago, eta badirudi jende bati bintzen nahiko gustatu zaiola. Aste honetan bertan kontatu batek zeak Eusebio ezautzeu, lori txuri, urezi joan, kaminon horra oinez hiltzeko, egin duntzen mediko eta beste garrien txean egiten. Hau zende txurite bai, lehenko natea dehara zentzian da. Utilizar bada, eta ez martio egiten, eta magosta masio etortu nahi. Eta juargiz eta, joku honek gustatzen zitzaion da, izkitan da, xio da egon da, atea daiek eta zamentzi joan egin zihula hori. Beti bilegaituk diruz eskasa mar baino, ontsa horratu egin diru lepo. Behin nobait ondoz pixka mate badaketi, zerbait eta nahi guna jurau eta esan ziak erre ez da pintzatu. 110 kilola hiltzen da, jane, jati utzi horreko zego, ez dela pixu horrekin da bar, eta ean zezanik ez, ibiltzi garrien, komeni mentzaiak, eta urtien bi zapatila pare gaztauta, zema bali bi zapatila pare batek, ontsa horratu gini diruzeko horratu zio. Gauzak esateko formak dioiek, hori, ez da gini, eskaldun berri bat iziozu entzungo olako atealdi bat eta eskaldun berri ez da mesta eskoirez. Gauzak esateko, horre, Loizaletxe begiondi esate geniona, Loizaletxean ibiltzen da jangoxe honen osaba. Ontsa hilberri da gaina? Hilberri ontsa hilebete bila. Ere guztiek maite zuen, kriston aztapatru zan baina izkitan da, noble da zan berez. Eta arek
Pasko bihar ematen, hor liburu bada, Pasko bihar ematen kontauzi bezala. Pasko honien, errazen di behera zorruntzola eta bentabarri bi tabernak askorrati eta bateo, igande baten batien da bestin itxezan. Eta bintzete jonginen, behin behar da arromaiten da, dantzan da, neskamati landu bintzete iluntzien zoze, transizion afailu hondiko, baina zerbait janda, botoi mandardun aurrin, bersotan da, barza. Loiz altxe horrek, Jesu Kriston biahia, arbatu zuten da. Zalizan, gozalix eta, hain hartan bintzet, pasaintzen pixkat. Eta hori gure Pasko biharrena, eta loizin lana indabar da, iluntza da bintzete, jonga berrize. Azaldu zen, loiz altxe hori. Bezperan ematea ginen, dantzan da, batin da, bestin da, eta... Baina, nire laiz, zer moduz gaur da. Nek haui, bere hasi bizitzen. Gaur goiza ez uneharra. Ikusi alde behin, almintza jandako zakurra apendizien botaka. Bizkerrego hili garro arroinda. Alaxe jarrun dut, ipurduko zulua ez dara ino etorritea. Zage, deskripzio hori. Esateko forma, Bizkerrego hili garro arroinda botaka. Jarrun dut. Ipurduko zulu ez dara ino etorritea. Baina, maho ustu goitzan, esan. Olako baina, olako kontu aitzuzua jozteinen hautu. Eta horiek gatu guztiela. Haren aitak enek zautu non justu gizon altu bat zen. Atxokorro famoso honen tekze atxokorro basarri jala zen. Bala hondik, eta eskol gile zien. Eskolak eta apostuluako eta apostulu iruan da gaina eskola jeia ikusten da hiltzituan garai baten harria zarra egin eta bastante famoso eskola egiten da. Loiz Abetxe auzuan bizi izan da nomaite egoaldik askara zan nire ematen dugu. Eskola bat egiko zunarik, zorrotzei etzana eta pentsa du, gaur hausi egoit. Seguraino honda eskola honen zubitu bat eman da, eskoli zorroztu egitea eta barra. Izketan hasi di eta izketan beti karri zirikak eta Zera behin, mitxe, aizkoran tximaio zuitu bat. Zer, apostu meden alde gaba, endipa, marka anaten ingo jugik eta ala. Izketan aizko hori bere desdera zarri zuritzen izan denbora, mitxe dola jarro nomen zuen, izketan. Markarri mundik adarra joko, bata baina beste izketan mentik, atxekoratarrak oso azkarra zen da loizia lotxe izan amortza eta hola behintzat. Aizko hori hori zubitu jo desente eta hartu nintzen da. Baina, haze, itxure dara inuziken. Honegin markako ozgora zen egin honegin egide, bai. Egin marka ganta, zantzien da. Aposten egit, atein daun lizer gazte hori hiru golpetan bota baietz. Loiz altxore eta. Iruten, amairutan egin hori eta hasi di ez da bai. Amaiketa gokateko egit. Hiru golpetan bota egin hori. Ez, esan zion. Aposten egit, orain gaina hilo, eta nik hiru golpe eman arte ezetzeon bizera gainin da. Bai, lasai asko, ikor hiru golpetan bota, eta atxekor horrek lanaila eta jonda jo, lizer gazte horren gainea, eta Loiz Altxorrek iman dizko, bi golpe aldi duran duenak, eta hartu aizko bizkarien da, txabetu bat. Hiru horren emaio bat, eta biharren mozeu bat. Amaiketako joko, batu batzuen da, batu batzuen atxekor horreko gainean, bi iman da, martxa. Hiru horrena emaio bat, eta biharren mozeu bat. Gatxin, notzan, holako, jolas hori hizkuntza nondik harrapatuko nondiken izateko eta herri guztuko zeinen bizio izan dugu hori. Eta hori politia da. Baita gaina hemen liburu bertan guk jasko itunetan egon goi esan nuke, herri txiki bat izateko zenbat personaje izan dien hola historia jaso dituenak hemen jaso dien hauetan egon goi 70 bat personai bai batzuk gehiago, beste batzuk gutxillo baina historiek bat renta bestiena dauzkanak nahi zen ezkero batzuk ni bota goizotan nita honek nondi nola hasi Nen zandegik irureko Xanti haren semie
Zatu kopon argi egin digutzu ba, Jose, izi kondik gure. Gure ere izketan da oso zorrotza onai. Entzete, amaztie hiltzaio urte bete zertzen. Baina xente lehenu hori, amaztie hori klinika mandata, hilzen da. Aitzasantua, horre, aitzasantu indo ote behatziaren egunea ze hil gintzuela hiltzen. Aitzasantu bat hildako besti jarri zuen da, ote behatziaren egunea hola hiltzen. Entzate, Gopon Jose hori, bere handia klinikan zula eta anekin da landete inguruen asko ibiltzen zen, kamiona egin zen txofer da, bar da. Zena, mazte izan mozdek eta, txiandek, eta meka hobela bota, ustuana bota. I pentsatuko epa, nik guru hiltzi baino, 10, atxesantu hiltzi nahi eta atxesantu kontuan, arena beha da, berezen basarei, erriotik behera basarei kaskar bat bada, aldapat, txakurra, pendizin bezala atzigin behiko da, hola, txek kaskar ez da, eta, behintzat, atxesantua, hori hiltzala kontainote, horrite, atxesantua, hilde berrize, da, izena esango lehen hori loxe esan da, esan du familia inalo barrik eta alako basarik eta berrize, atxesantu arazo bilako ige, alako basaritako morroia baino Koponen abesti kontak dut, errekondo beku gure lan egiteko azta bat, gure ez da, hiltzar, hain ez hildeko kontatzen gero esan dire bera xo, luzet Eintzete, azta patro bat gure ere, Kopon horrek erzen dibera txuen Andre Txio, basarri polizia zuen da, ardi batzuk eta ikutzen ditu hondik, nagetu semik eta bar. Eta azuko harrekondoko ze horrek, osaba zahar bat bazun, potxolo ekzizan zuna, kaderatzatik eta oso gaizki biltzen zen da, kriston erren atxezun. Da, timako binura ez. Tratore kozkor horretako baten, osaba hori gordi gainin hartu, errekondo horrek eta behiko, agarreta Kopon hori, ardila tirik itoruntxe